Orain zuekin, Gipuzkoako zerrendaburua, Xabier Isasi. Aberkideok, Bildu Euskal Herria. Hasteko, mila esker, merci beaucoup, Daniel. Arantzadi Zientzia Elkarteak erromatarren garaiko Iturixa hiria aurkitu du. Antzinako hiri euskaldun hori Auritz berrin dago, Nafarroa garaian, erromatarren galtzadaren ondo-ondoan. Kontsidera dezakegu, abiadura handiko arbidea zela, galtzadagura merkantziak hiri pausoan garraiatzeko. Erromatarrek alde egin zuten. Alde egin zuten Euskal Herritik, baina Iturixa hiri hartako euskaldunek hiru gauza utzi ziguten ondare. Azteko, erromatarrei haiei ikasitako latina, eraikuntza eta meategi ustiapena eta bestelako ezagumenduak. Jarraitzeko, euskara. Eta amaitzeko, lurra. Ezagumendua, euskara eta lurra. Euskal Herria. Guk, 21. mendeko euskaldunok, hori berori utzi behar diogu ondare gure bilobei. Ezagumendua, euskara eta lurra. Gure lurra. Lurra zain dezagun. Euskal Herria Bildukok argia ekarri nahi dugu. Ez gatoz miseria gestionatzea. Hori beste batzuk egin dute. Gure lana ez da hori. Privilegioak murriztu behar ditu, ez eskubideak. Ez dugu onartuko gure aitonamonak babesi gabe ustea. Ez dugu onartuko osasun zerbitzuak murriztea. Ez dugu onartuko hezkuntza murriztea. Herri honetan sinesten dugu. Badakigu izugarrizko gaitasuna duela krisi latzetatik ateratzeko. Orain baino lehen izan du eta orain berriz egingo dugu. Hala ere, eredua aldatu behar dugu. Ezin erabil daitezke baliabide publikoak bakan batzuen mesedetan orain artean egin duten moduan. Badago beste modu bat, badago baliabiderik, badago prestutasunik eta badago borondaterik. Egin dezakegu. Gipuzkoan politika egiteko beste eredu berria abian da. Pertsonak eta justizia soziala ardatz dituena. Eta aldaketaren eredua gainontzeko herrialdetara zabalduko dugu. Gehien duenak gehiago ordai dezala. Diru publikoa azpiegitura alperrikakoetan baino zerbitzu sozialetan gastatu behar dugu. Estamos poniendo en práctica otro modo de hacer política. Priorizar las personas y la justicia social. Y vamos a extender este modelo a todos los territorios de Euskal Herria. Que los ricos paguen más. Que acabe con el despilfarro en las grandes infraestructuras y se invierta en servicios sociales. Otro modelo en el que el euskara sea la referencia principal en la teoría y en la práctica. Espainiako apezpikuak kezkatuta daude. Ez daude kezkaturik langabeziarekin, ez da etxerik gabe geratzen diren pertsonekin. Ez apezpikuen buruko mina eta kezka Espainiaren batasun santua da. Espainia hausten ari da. Independentziaren aurka daude.
sobre los nacionalismos y sus exigencias morales idatzi dute. Bakarri falta dugu mola eta franko generalak berpistea eta gerra santura deitzea, jainkoak hainpara ditzala. Espainiako eskuindarrek bere ohiko bidetik datozkie murrizketak inposatu, eta kendu nahi dizkigute eskubideak hezkuntzan, hizkuntza politikan eta eskumen gehiagotan. Apezpikoak eta Espainiako gobernuak bat. Ruiz Gallardón, Espainiako justizia ministroak, esan du, Gipuzkoako aldundiaren euskararen defentsan, que ve indicios claros de no ajustarse a la ley. Los indicios claros, noski, beti bezala, euskararen aurkako erabakiak dira. Euskara baztertu eta zokoratu nahi dute, beti bezala. Gipuzkoa, Euskal Herriko herrialderik euskaldunena da. Ez aldakite euskara dela euskaldun egiten gaituena. Ez aldakite ez dagoela euskara bizirik euskaldunik gabe. Ez aldakite euskarak eta euskaldunok lurralde bat behar dugula bizitzeko. Gipuzkoa euskalduna da. Euskaldunak gara eta harro gaude. Udalak, aldundiak eta gobernuak euskaldunak nahi ditugu. Ze gorroto klase daukate euskara ikastea eragozten dienik? Ez diegu eskatuko euskara maitetza, bakarrik errespetua eskatzen diegu. Gipuzkoako foro aldundiak indarrean dauden legeak eta arau foralak aplikatzea besterik ez du egin. Noiz arte aguantatu behar dugu euskaldunok gure eskubideen zanpaketa, aski da. Euskal Herria Bilduren eskutik normalizazio politikoa dator. Lau indar politikoen koalizioak sortu, Eusko Alkartasuna, Aralar eta Alternatiba, erakutsi du diferenten arteko akordioa posible dela. Euskal Herria Bildu koalizioak lortu duena, Euskal Herria osora zabaldu nahi dugu. Hitz egin, elkarren errespetuz hitz egin, adostu eta adostutakoa aplikatu. Gurea, Euskal Herria, langileen herria da. Eta herri honetan, inon baino beto dakizue, langileen indarra elkartasunean erakusten dela. Hemengo, Euskal Herriko fabrika eta lantokietan lortutakoa, pertsona askoren esfortzuaren emaitza izan da. Langileek eta enpresari txikiak izan dira Gipuzkoako herria aurrera atera dituztenak, dituzuenak. Zuek eraiki duzue udalerri hoien aberastasuna. Orain, egoera zailetan berriro ere elkartasunari eta auzolanari heldu behar diegu. Dagoen enplegua banatu behar dugu. Lan jarduna murriztu, lanpostu berriak sortu behar ditu. Orain artean gobernatu gaituztenek erakutsi digute ez zaiela gehiegi importatzen herri xearen sufrimendua. Nola sinetsuko diegu ezer konponduko dutenik krisiaren eragiletako batzuk haiek izan direnean? Zenbat denbora eman zuten Gipuzkoako kutxa, Bizkaiko BBK eta Arabako Vital kutxa batzeko? Zertan ibili ziren urte haietan? Zerkatik ipini zituzten interes alderdikoiak herriaren premien aurretik? Nola nahi dute inor sinestea ezer konponduko dutenik? Euskal Herria Bildu tunel inul batetik ateratzen da. Argiaren arora goaz. Guk emango diogu legebiltzarrari falta dion legitimitatea, baina ez hori bakarrik. Gasteizko legebiltzarrera iraultzera goaz. Badaukagu programa, badaukagu eginkizun zehatza, badugu ilusioa, badaukagu jende prestua, eta batez ere badaukagu herri proiektua. Espainiako apezpikuak aurka dazkagu.
Hoiek ez dugu aurkituko askatasunaren bidean. Gure bidea egin behar dugu. Ez dugu beldurrik, ez dugu lotxarik nor garen, zer garen aitortzeko. Askatasunaren hegalazpian abia egiten ohitua gara. Ibiltzen aspaldik hasia dugu, otsoak eskutik hartu gabe. Baina gauzak ondo atera daitezen, pertsona guztien laguntza eta babesa behar dugu. Independentista guztien laguntza behar dugu. Abertzale guztiak bildu, ezkerzaleak elkartu. Aldaketa nahi duten pertsona guztien botoak behar ditugu. Guk, zuek, denok bihurtu behar dugu militante zuharrak. Euskal Herriko txoko guztietara iritsi ahal izateko. Hau da gure mezua. Soluzio argiak. Independentzia Euskal Herria bildu.